Opa denoi dizketan eta hemen gaude Metal Gear Solid Boss The Phantom Painen. Seigarren kapitulakin, hemen utzi genuen, infiltratzen nahi ginen komandante bato erreskatatzeko. Eta bueno, jarraituko dugu. Hor, oen bi jarri dia zarrera, ala, eta beste bat dator. Ai, ama. Joan, igual hor goitik junezkio sartu gaitezke. Zeratuko naiz. Hemen dihun. Zata ikatea gabe. Gustora behituko nuke hemen behean. Zer da hon? Enao zeuro amendik. Eskarek igotzen baitut entzungo du nagoen. Espero ezetz. Vale. Akatu inda ez inkonsiente. Bale, inkonsiente da honean, denbora batera ez natu iten dira. Bertaz? Dardoa sartuko jot eta hartara denbora pila eta aguantatzen dugu. Ez da. Oainengo deuna, non baiten eskutatu. Handiamante bat dagoela matu lurran. Hemen txet, ondo. Ez dugu estera dituko. Habore guretzat. Jendeak horrek ikustetenean urduri jartzen naiz. Diamante bat. Nahi ditu behitu kontainerra hauetan zer dagoen. Egin aurretik ze materialak topa ditzazkegu. Eta antena haure apurtzea honena hartara komunikazioa moztu egiten dizkiogu. Hori zantzi dian bentsat. Oferotek. Ez da egitena nola egiten dan apurtzeana. Ba ez dakit hori behiratuko ez nola egin behar dan. Nola esnatu da? Gero igual, glowak hobetze dituzunean. Emateu zen, gala. Ez traitu lehizketzura, zea osoi. Kontainerra, bale, momentuz ezin ditut. Globo potenteagoa behar dira. Eta, karo, ametan egongoa material pila bat, baitu, amen inflamablea da, hola mateu. Eta beste baten egongo da, ba, mineralako, holako gauza. Bueno, utziko diogu eta gora jongo beha. Oin ez dakit gora jongo aldi izango nahi zen, espero bat. Vale. Bere tokira itzultzea. Itxoina, misio bat ja egin laizkeuta. Kamioia baldin bada.
Horren oraban. Какого? Что ж, что такое? Солдат упал! Vale. Biak estraituko ditut. Vale, tarea completada. Vale. Got him. Anyone else? Ba, pentsatzen un kamioinak gehienak ostatuko zitzaidala, ze kamioia parean tokatu behar zaizu, eta... Vale, ba beste bi tipo dauzkau. Epa. Goazen amendi pixkat, gertu gauden da. Vale. Baina altura irabazi dugu. Joder. Eta baina behiratu ahal izango dugu. Hemen dagoen jendea. Ufa, honek base handia ematen du, Gora goztan zer... Beste bat... Hor diamante bat dago. Komunikazio antzea. Parabolika. Beste bat. Bat bi. Han beste bat dago. Ez dakiten hauetatik zein izango da. Kapitaina. Comandante de las barracas. Vamos out to recognize. No te he dado comandante, Hor barruan akaso? Bo, tela hoien atzean esanet. Edo etxe hauetako batean egon lehizke. Bueltat emango dugu ikusteko.
Hemen errekurtso daude. Eta kontuz, neure burua entzerratzen nahi naiz da. Ai, ama. Algea gora. Ez, amendik ezin dago. Hortaz oin itzulingo naiz goitik ordea bezalderaino. Pentsatzek komandantea markatzen detanean, hau da ikusitakoan, azalduko zaitela zerbait. Gutxienez esango ditela. Ozelotek zerbait esango ditela. Inteligencia. A Soviet soldier. A lot of them came from Central Asia before, soldado. but lately they've been using more and more Russians. Simple, really. There's less hesitation to pull the trigger if they're not fighting their own race. Aleror Morbid cynicism, but it gets results. informazioa dago lamatut ikusi no. Bazen urrutira zegoen jendea torreko eta ona. Either destroy that or turn it off to shut off all the lights and surveillance cameras in the outpost. Vale. But of course, the enemy will realize something's up. If you're gonna do it, be quick. Musika jarritauka. A Soviet soldier of the 40th Army. Beste soldado da ez dakit. Zendan komandantea. Argian eta behan dugu inberda. Oin ezin detein ze ez dakit non daun komandantea. Hori aprobetxatu behar da dakigunean komandantea non daun. Hemendik igoko naiz eta bestatik behiratuko et. Ezin nahi zigo? Ez, nahi da jarrita. Ez igotzeko. Zer gertatzen da? Golpera pila bat atea egata. Uztat ona atozera da. Hortaz, hemen jarriko naiz. Bi datoz hor ikuste ditu. Edo, ez juten nahi dira.
diamante bat hor. Pistola. Prest. Esatizu eta auketen arazoa da. Ez dakitela. Zendan komandantea. Alare inteligentziako zona bat bazegon. Эй, слыхал? Милый крокодил, который летел из Баграм. Слышишь? Царство ерундовое оружие. Милый похоронил. Нет, говорят, у них откуда-то взялся переносной ракетный комплекс. Ракетный комплекс. Ладно. Да, и тепловые ловушки ему не помешали. Откуда у них такая гордость? Uste kagatu duten. Вышел из строя целый ряд ламп. Похоже на проблемы с электроэнергией. Ближайший патруль. Проверить сеть питания. Это Зоя-1. Наследую. Конец связи. Aloen piztu egingo bula pentsatzet. Bai. Это Зоя-1. Поиски ни к чему не привели. Will rise momentarily. Это КП. Понял. Вернитесь на пост. Прием. Comandante Las Barracas, Waxing. Hemen barruan egongo da, akaso, azke bestela etzait okurritzen. Hau pasatzen danean. Moltxan. Hemen izango gara pentsatzet. Ze bestela hori danetatik asmatu zazua, zendan. Eta pentsatzet ez dala izan berko jakiteko zendan komandantea zea jardun. Rangoa behitzen jardun, kamisetatan. O kamisetetan, uniformetan.
Bai. Material bai pila bat. Hemendik egongo da komandantea. A dumpster. Looks big enough to hide somebody. You could stash a downed enemy in there, or hide in it yourself. Just don't stand too close to me afterward. Horra botako dut. Ondona horrengo data eskutatuta. Inorrez. Ez dakit komandante hori dan behaietako bat, o gutako bat. Erreskatatu. Kakazarra. Ez hemen ez, nahi hau honen atzea. Nola ikusi nagoen. Ez dut itzaliko ez dela segituan etorriko dira. Ez da hemen komandantea nola antzema. No DRA forces around. The Soviets must want to keep that area under direct control. Nola, koño jakin behar dut, zein dan komandantea. Da diamantena posible hemen izatea, Ze diamante pila daude hemen. Fortaleza de Spukmai. Hori non dago? Amen. Hori hasieran zan, ez? Lo dagona... Bai, handi lo ezaitzen. Horretz ze jarduen ez, baina gauraka inteligentzia ematen. A Soviet soldier on the 40th Army. Ez que hemen barruan emate ordenagailuak eta informazioa on daitekela.
gora kazatorren. Eta ezian grazik egiten. Kakazarra. Bera saltatu. Hori da. Vale. Lurtetan, kasetetan ez dago informazioa, ez? Ez du maten. Скажи, как прошла та вылазка на душманов? Информация была правильной. Они сели в заброшенном кишлаке Баттерфрау. Вытянули, взяли их всех сразу. Все они оказались таджиками. Выдавал себя за жителя кишлака. На самом деле был Хамида? пуштунские боевики. Не базируются No DRA forces around. The Soviets must want to keep that area under direct control. Не братья по религии, не A по Soviet soldier from the 40th Army. Они могут закрепиться в этой области. Hiding on horseback allows you to stay out of sight even while on the move. It's effective for avoiding enemy guard posts and long-range reconnaissance patrols. Точно. Береги себя. Vale. No DRA forces around. The Soviets must want to keep that area under direct control. Skara. Han bi dauden hartan da egun ikustea zer daun. Enuen nahi lortzea. Pentsatzeten haula ikusiko handik. Lo jartzen joan naiz, jendea mantentze, baina bueno. Epa.
Ez da, etorri... Bestela lokuluska bota berko eketa. Bidatoz. Ezkerrak 13ko hori bada, hortik. Ah, bale, kontrolekin da isilik juteko, karo. Ni bai zeati detektatzen ninduten. Oinez jundakoan. Bale, hemen gehiago bai, zara. Kakazara. Ez. Ja mozkatuta daude, Bueno, bere alde onare dauka honek. Batzu sakabanatu egin dira. Hostia, disparatuko. Ba, ez dakit. Zein demontrean zea, komandantea. Ez dakit, por puto txorra asmatu behar dut. Kontainerreko asmatu da. Ez dakit. Ara jute maia tipo hori aurkituko gara. Hankak ikusiten zezkio.
Bas. Ez dira jongo gara. Naiz behiratzen norbaite baldaukan galoiak baldauzkan, ose holako zerbait, kapitaina zen da jakiteko, o komandantea baina. Ez dakit ba. Momentuz, irute zait utzingo dula eta diamantena hori bestena oso erraza daiteko. Ze, hasierako toki hartan ez dago aurkaririk, Así que... Please select a landing zone. Eskatuko dugu... Landing zone confirmed. Hor. Nagoaz. Amendik... Behiratuko eta hau, gida nola enberdan. No, gutxienez nola identifikatu berdan komandantea, ze bestela ez dut ulertzen. Zeina, pertsona guztiak inmobilizatuko lokaraztuko banituzke ere, ez daukatain beste globo denak bialtzeko. Gutxienez bat egin dugu. Arrived at Mother Base. Gidariana egin dugu. This is B-Quad. Arriving shortly at LZ. Vale. This is B-Quad. On station at LZ. Txaina. Vale, guazen. Beste disparatu da. Diska dut disparatu. Pentsatzen giratzen hasiko zala. Ez lehenengotik dispara bat egin du, ja? Departing. Bueno, bat bintzat egin dugu. By connecting your iDroid to the onboard computer, you turn the chopper into your own Aerial Command Center, or ACC. Some elements of staff assignment and R&D of weapons and items can only be performed from there. Take as long as you need to consider all your options. Pertsona berriak hau da bat. Striker Observer izangoa, ez? Asignación automático. Staff assigned. Hau da imazte. Beste berria. Eta hori bai. Inan dira. Hiru haue berriak. Vale. Enciclopedia. Hartzen badezu animalia, azaltzen da argazkia. Pasoan animalia behitzen aztea. Eta lista Please emisioa. select a mission.
Hemen berko nuke, hola, deambular libremente. En behar nun. Baina, bueno, base moder baizia itzuliko da. Mission accepted. Heading to Mother Base. Eta hemen txutziko duke, hemen gauza naukan objektu bat egiteko, ez? Bai, konbatean zehoz, Eta hoxe egingo dugu, eta utxe egingo dugu. Eta ber, ez dizuet urrungo kapitulagoa bergi da behiratuta gutxinez jakin dezaketan kapitaina nola jakiten dan, kapitaina joa. Komandantea nola jakiten dan zein dan. Animazio hau ezin da saltatu. Vale. Sun will rise momentarily. Vale. Dutxa hartuko dugu. Boss, welcome back. Boss. Handik ezin da, gora gehiagoa. Hortik igo ahal izango tegea. Boss. Boss, me cago en la leche, Y play natural. Ez baina mendi bai, igo daitezke. Ez que lehen hor objetua bezala irutu zait. Seguro. Ez ezin dira. Vale. Ber Miller aurkitzen ditan. What's up, boss? Leheno bintzat, amentzea hon. Eskua bueltaka. Basta egin Miller zetik ez dana hartzen. Bueno, amentxe utziko dugu. Espero zo guztoko izan dela, eta aurrengo kapitulu arte. Aio.